Konetan, astelenero egiten dugun bezala, Euskal Herria Bilduren mai politikoa bildu dugu, beraz, ohiko bilera baten inguruan bildu gara, gaur berriz ere, astelenean egiten dugun bezala, eta gaur, gure intentzioa da, mai politiko honetan hartu ditugun bi erabakien berri zuei ematea. Lehenengo erabakia da, berretxi egin dugula Esquerra Republicana de Kataluniarekin lortu dugun akordioa, eta zentzu horretan berriz ere gogoratu nahi dugu zein den egiten dugun irakurketa akordio honen inguruan. Aspaldidanik entzun gaituzue hainbat gauza esaten, aspaldidanik mantentzen dugu gure irakurketa strukturala estatu krisiaren inguruan eta 1978ko erregimenaren krisiaren inguruan, eta aspaldi esaten ari gara nolabait ere estatu krisi horretatik ateratzeko badagoela inertzia historiko eta kultural bat estatuan, planteatzen duna krisi horretatik atera behar dela atzera begira, errepresioarekin, txuribiltzera bueltatuz, eta berriro ere kontrarreforma autoritario bat martxan jarriz. Ez? Askotan aipatu izan dugu, eta hori da guk mantentzen dugun irakurketa gaur ere. Hori da tendentzia historikoa estatuan, eta hori hor dago. Horren aurrean, bada bigarren sektore bat estatu horretan eta baita ere Euskal Herrian ere planteatzen duna, bueno, horren alternativa dela gauzak bere baitan ustea, gauden bezala gelditzea eta nolabait ere ezer ez mobitzea. Aguantatzea, resistitzea, resignatzea eta beraz hori da nolabait ere konformatzen den bigarren bloke politikoa. Hor ikusten ditugu besteak beste Alderdi Sozialista edo Euskal Alderdi Jeltzalea. Eta badago hirugarren bloke bat gure ustez beste gauza bat eta beste alternatiba bat planteatzen duna. Txuri beltzetik koloretara, autoritarismotik eskubidetara, imposizio nazionaletik autodeterminaziora eta politika neoliberal eta austerizidateatik gizartea erdian jarriz politika sozial aurrerakoiak egingo dituna. Eta beraz, etorkizunari begira begiratzen duna eta beraz, beldurraren aurrean, ero parean, esperantza jartzen duna. Eta guk lehenengo momentutik planteatu izan dugu, bloke hori ezker subiranista guztiekin osatu egin behar dela, partida hau alkar jokatu behar dela, fronte zabalak egin behar direla, eta fronte zabaloiek estatuko nazio zapalduekin osatu eta bermatu egin behar direla. Eta zentzu horretan, beti egin dugun apustua izan du da, indarrak biltzea, elkarlanean aritzea, eta esperantzari auspoa ematea. Eta guk argi eta garbi ikusten dugu, 1978ko erregimenaren parean, berriz ere, nazio zapalduek, herri zapalduek, eta herri zapalduen ezkerrak posible duela alternatiba bat planteatzea, esperantza bat planteatzea. Eta zentzu horretan, guretzat guztiz pozgarria da, gaur berriro ere esatea, berretxe egin dugula Esquerra Republicanarekin egin dugun akordi hori, akorde hori oraindik zabali dagola beste ezker soberanistei, eta beraz uste dugu lanean ari garela eta horrek ere fruituak emango dituela eta gehiketa gehiago egongo direla. Zentzu horretan esan nahi dugu baita ere gure programa oso programa zehatza dela, badakigu momentu honetan jendarte eta politika likiduen garaietan gauza asko esaten direla eta ambigotasunean esaten direla, guk garbi hitz egiten dugu, guk uste dugu badugula bertute hori, dena ulertzen zaigu, eta gu programa bat defendatuko dugu elkarlanean. Asko izango gara kongresuan eta senatuan, elkar arituko gara kongresuan eta senatuan, eta determinanteak izango gara kongresuan eta senatuan. Determinanteak eta nolabait ere posizio negoziatzaile indartxu batetatik arituko gara datozen urteetan kongresuan eta senatuan. Determinanteak gu izango gara kongresuan. Determinanteak zertarako, ba gutxieneko programa bat defendatzeko, esperantzari eusteko, eta argita garbi esateko gure herriari eta estatuko herri guztiei badela posible aurrera egitea eta esatzera, badela posible eskubidetan oinarritutako jendarte bat osatzea eta ez autoritarismoan, badela posible autodeterminazioan oinarritutako elkarbizitza libre bat antolatzea eta badela posible jendea jartzea politika publikoen erdian eta ez interes oligarkikoak. Eta zentzu horretan gure programa ero gure gutxieneko programa oso erretza da ulertzen. Guk defendatuko duguna lau puntutan labur daiteke, labur bildu daiteke.
autodeterminazio eskubiaren defensa, bat, preso politiko guztien askatasuna, bi, politika austerizidaren aurkako apustu politiko, sozial eta ekonomikoa egitea, eta beraz, langile klaseak eta klase herritarraren defentsan aritzea, eta lau, Euskal Herriaren agenda soziala defendatzea, baita ere Kongresuan eta Senatuan. Eta beraz, hau da, egingo duguna, eta zentzu horretan oso pozik gaude gaur, batzuk esaten zutelako egiten ari garen bide hau ez zela posible, bueno, Europa arretarako frogatzen ari da posible zela, eta frogatuko dugu Espainiar hauteskundetan ere posible izango dela. Beraz, gure ustez, partida politiko oso importante bat irekiko da Espainiar Estatuan, hiru bloke daude, berriro diot, bat atzera begira, bestea gelditu gaitezen gauden bezala, eta bestea etorkizunari begira, irmotasunez eta konfiantza eta ilusio guztiz ikusten diona. Etorkizun hau. Eta beraz gu hor kokatu egiten gera. Eta egoerarekin eta irakurketa honekin lotua, esan behar dizuet, bigarren erabaki bat hartu dugula gaur, eta da, bueno, orain arte Maitea, Marian Beitia Larrangoitia egon da kongresuan, orain kongresua utziko du, eta ardura berriak hartuko ditu, gure ustez, esperientzia handiko pertsona eta emakumea delako, eta esperientzia handia beharko dugu partida berria jokatzeko, eta horregatik hemendik aurrera Euskal Herria Bilduko arduradun instituzionala izango da. Beraz, berriro dio, pakete berdinean hartzen ditugun bi erabaki dira. Gure ustez, egiten ari garen bide hau urrats kualitatibo bat da. Transizioa hasi zenetik onaino, sekulan ez dugu jokatu alkar, katalana, galegoak eta euskaldunak. Eta beraz, etapa berri bat sortzen da. Etapa berri bat, fase historiko berri batean. Eta horrekin lotua, behar dugun eta daukagun esperientzia guztia pilatu nahi dugu, eta horregatik esaten dut, ba, guretzat ere oso importantea dela, Marian bezalako pertsona bat, esperientzia handikoa, kongresuan egon dena, kongresu oso ongi ezautzen duna, gure mai politikoan egotea ardura berri batekin, ardura garrantzitsu batekin, eta beraz, bera izango da hemendik aurrera gure arduradun instituzionala.